Kaixo ikasleo, goratu deatzen lehenengo mailan gaudela, hirugarren unitatean, bakoitzura halako erabakia. Aurreko bidetan zatikien eragietak landu ziran, orain tokatzen zaiguna, izango da zatikikin problemak ebasten ikastea. Lotura bigarren adierazlearekin. Oso simple, zatikien eragitei lotutako problemak ebastena. Hau izango zen adierazlea, gero dana lotuta gongo da problemak ebasteko txantibidearekin. Hemen duzue, azalpena. Beste barik, adibide batekin landuko dugu adierazlea. Adibidea, pintura urdina eta horia nahastuta berdea sortzen da. Nahasketa zehatz bat lortzeko, urdinetik 3 kilo eta horitik 2 kilo nahasi behar dira. Hemen ja, zatiak ditugu. Alde batetik 3 kilo, bestetik 2 kilo. Eta bien artean, 5 kilo. 5 kilo zer? 5 kilo, berde. Bi gauz eskatzen dira. Ze zati hartzen du hasierako kolore bakoitzak amaierako nahasketan, eta zati irakurtzen dugu momentuan badakigu zatikiak eratu behar esango ditugula. 3 eta 2, hemetik zatikiak eratu behar dira. Zenba pintura urdin eta hori nahasi behar dira 8 kilo pintura berde lortzeko. Kasu honetan bukaerako 8 kiloak ematen dizkigute eta hortik atera behar ditugu urdin eta horiaren kantitateak. Horretarako erabiliko ditugu han kalkulatu ditugun zatikiak. Zatiak. Guazen, problema ulertzen. Zeskatzen di problema bi gauza. Zatiak kalkulatzea. Kolore bakoitzak amaierako nahasketan hartuko duen zatiak. Eta 8 kilo pintura berde lortzeko zenba pintura urdin eta hori nahasi behar diren. Azkenean hemen dauden bi galdera hauek hemen jartzen ditugu. Ordenatuta. Datuak 3 kilo, 2 kilo, 8 kilo. Baldintzak. Han zatien baturak oso eman behar du eta zatikiak izan behar dira. Eta ben, batura 8 kilo. Eta urdin eta horiaren nahasketa 8 kilo eman behar duela. Planifikazioa, lehenengo zatiak kalkulatu behar ditugu, eta gero zati horiek erabiliz urdin eta horiaren kantitateak. Hemen lehen esan duguna, 3 kilo urdin gai 2 kilo hori 5 kilo berde, eta osotasuna. Kausatzen, esan dugu 3 kilo urdin gai 2 kilo hori 5 kilo berde. Hortaz, urdinaren zatia izango litzateke 3 bosten, eta horiarena 2 bosten. Nahasketa honetan, urdinaren zatia beti izango da 3 bosten, eta horiaren zatia 2 bosten. Hortaz, ben 8 kilo berde lortuko ditugula kontuan hartuta, ingo duguna, izango da 8, bider 3 bosten urdinaren kantitatea ateratzeko. Eta 8 bider 2 bosten horiaren kantitatea ateratzeko. Hortaz, 4,8 kilo urdin eta 3,2 kilo hori erabili behar izango ditugu. Maitzaren onargarritasuna, hemen esango dugu. Zatien baturak oso behar duela eta guztira 8 kilo, ezta? Hori betetzen da? Honen bien gehitxurak 8 ematen du, eta honen bien gehitxurak 1, ezta? Hortaz, onargarria, betetzen dire, bi baldintza horiek. Problemaren azken emaitza, hemen ze jarri dugu. Problemak hasierako kolore bakoitzen nahasketan zati hartzen duen eskatzen dit. Horrez gainera, 8 kilo pintura berde lortzeko zenba pintura urdin, eta hori nahasi behar diren eskatzen dit. Bi gauza jarri ditugu hemen. Hortaz, emaitzen ere, bi gauza. Hasierako koloreko nahasketan, urdinak 3 bostena hartzen du, eta horiak 2 bostena. Eta horrez gainera, 8 kilo pintura berde lortzeko, 4,8 kilo pintura urdin, eta 3,2 kilo pintura hori.